Eta jarduera honetan eskatzen den bezala, nik gure ikastetxean, kasu honetan, ni euskarako irakaslean naizenez, bertan erabiltzen dugun ikasgela virtuala edo kasu honetan ikusten den bezala Classrooma azalduko dizuet. Horretarako, dituen xedeak edo dituen ezaugarriak, dituen berezitasunak azalduko ditut edo hauek ahalik eta ulergarrien azaltzen saiatuko naiz. Lehendabizi hemen pagina principal edo oinarrizko orrialde honetan ikusten den bezala aurtengo euskarako atala dugu. Gero, hurrengo atala izango zen kalendarioa, klikatzen badugu, hemen ikus dezakegu astez asteko lanak edo kasu honetan euskera, adibidez sartzen gara eta ikusten dugu gaurko egunean izango genituzkeen jarduerak edo dena delakoak. Ondoren, hemen klikatzen badugu, kursos que dictas edo esleitutako ikastaroetan, hemen azalduko lirateke, kasu honetan euskera eta oraindik pendiente daudenak errebisatzeko edo ikusi alizateko. Ikusten den bezala, hemen daude mugarik gabeko edo eperik gabeko lanak, non ikasle bakoitzak igo ditzakeen eta gero ondoren irakasleok ikusi, zuzendu eta nolabaiteko feedback bat edo atzera elikadura egiteko. Hornetan ikusten dugun bezala, laburpenak ditugu eta kasu honetan daude 17 pertsonari bidalita, oraindik entregatzeko denak daude eta kalifikatzeko oraindik ere danak, hau da, 0 eta 0. Ipuinetan berdin eta testuetan berdin. Baina mitoetan ikus dezakegun bezala, jada dagoeneko 9 pertsonak entregatu dute eta oraindik faltako lirateke beste 8 entregatzeko. Ondoren, euskeraren atalean edo pagina principalean ikusten den bezala, euskara klikatzen badugu, bertan ikus dezakegu aurtengo nolabaiteko hirugarren zikloan lantzen ditugun edukiak eta lantzen ditugun jakintzak. Honetarako, askotan, erabilio izan ditugu Meet bilerak, hau da, online bideo deiak egiteko edo delanelakoak egiteko. Hau da, izango lirateke kodigoa kopiatzeko eskuz, kopiatu nahi bada, edo bestela jendeari gonbidatzeko, hemen kopiar el vinculo edo linka eta nahi denari bidaltzeko. Hemen ikusten ditugun bezala, jarduera desberdin ditugu, inkestak, laburpenak, hemen kasu honetan Aibarren kokatzen garen bezala bertso batzuk, San Andres egunaren inguruan, erresilientzia eta, jarduera anitz. Bestalde, klase artxibadaz izango lirateke jada amaituta daudenak, edo aurreko ikasturtetako asignaturak edo jakintzak. Eta gero hemen, konfigurazioa, korreo elektronikoa, komentarioak baimentzeko, cookieak baimentzeko, jendea irakasleok artxiboak eta gonbidak larazteko, eta hori izango lirateke gutxi gora bera guk gurean, hirugarren zikloan erabiltzen dugun ikasgela virtuala edo dena delakoa. Adibidez, lehen hau Meet erakutsi dizuedan bezala hemen euskaran, hemen, pagina principalen ere gorian gehitzen badiogu, guk euskara bezalako beste ikastaroak edo saioak sor ditzakegu, ala nola. Crear klase ematen badiogu, jarriko genuke, adibidez, erlijioa. Sekzion, kasu honetan ez genuke zer jarriko, asignatura, adibidez, plastika. Asignatura izango lirateke arte hezkuntzak, arte dramatiko. Eta sala, ze ikasturtea eta gero, sortu edo kasu honetan crear emango genioke. Eta bestalde, hemen ditugu guk denok bezala, korreoa izan ez gero, ditugun korreoa, Drive, Classroom, Google dokumentuak eta hau da. Officeko paketea dena delako. Eta hau izango zen, gutxi gora bera guk gurean, kasu honetan, hirugarren zikloan, aurten, erabiltzen dugun ikasgela virtuala.